Euskaraldia bertan da. Eta praktiko bat da Euskaraldia, eta haren dagokigu txapa jarri, eta bakoitzak aukeratu den rol horretan, handik eta hizkuntza inertzia gehien astintzea eta egitea, eta horretarako ari guneak dira, ba, laguntzeko tresna bat, norbanako moduan, ba, kolektiboan, gure eguneroko talde dinamika horietan, ba, aukerak bikoizteko formula, ez? Posible izan da dein, elkartzen garen lantoki, merkataritza, kirol elkartu eta bestelakotan, ba, posible izan da dein, hizkuntza ohitura horiek aldatzea. 421 udalerritan egingo dugu aurten Euskaraldia. Horrek esan nahi du 421 udalerritan atera direla euskaltzaleak kalera altzen neurrian Euskaraldia aktibatzeko. 25.000 arigunea antolatu dira 6.800 bat egoitza entitatetan barkatu. Eta momentu honetan 147.000 ahobizi eta belarri prest ditugu aktibatuta. Baina izen ematea ez da bukatu, azaroaren 24 arte egongo da zabalik. Eta badakigu oraintze bertan ere esan didate izen ematea martxa honean doala, ze lankideak dabiltza datuetara sartu ezinik, trafikoa handia dagoelako, orduan seinale ona litzateke orain egotea beste batzuk aktibatzen, eta edonola ere, ba, milaka pertsonak egingo dugu ariketa. Lehen ere, euskaraz bizitzeko eta normaltasunez bizitzeko ez genituen baldintzak eremu guztietan eta egin behar genuen ariketa hau. Baina pandemiak ekarri du euskaraz bizitzeko genituen arnazgune batzuetara sarbiderik ez ukitzea momentu honetan, ez? Bateraguneak oso mugatuta ditugu, harreman sozialak oso mugatuta, eta horrek esan nahi du gutako askok behar bada egunerokoan ez daukagula euskaraz norekin egin gertuko harreman horretan, ez? Ahobizi izango naiz Euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Ahobizi izango bazara, euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz egingo duzu. Hori izango da zure zeregina ariketak iraungo dituen 15 egunetan. Aizu, belarri prest izango naiz Euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Asteko eta behin, ariketak iraungo dituen 15 egunetan, zuri euskaraz egitea proposatuko diezu ingurukoei. Eta zuk ere, nahi eta alduzunean, ulertzen dutenekin euskaraz egingo duzu. Ados, eta zer egingo dut ulertzeko zailtasunak baditut? Ba, horrelakoetan, eskatu solaskidei polikixiago hitz egiteko, edo berriz esateko. Hemen instituzioek ez badute lekukoa hartzen, eta ez badute bestelako hizkuntza politika bat garatzen, ez da aukerarik izango, Euskal Herriaren luze zabalean, euskaraz biziak izateko, eta Euskaraldia babestu babesten badute ere, bestelako hizkuntza politika bat behar beharrezkoa da, bai Gipuzkoa Bizkaiatara ba, gobernatzen duen legebiltzar horretan, bai Nafarroan eta baita iparraldean ere, eta horretarako gainera hiru administrazioek badute elkargune bat, hiruko ituna deitzen duten hori euskaren normalizazioen urratsak emateko, eta bada garaia hiruko itun horren bidez bestelako hizkuntza politika bat garatzeko Euskal Herri osoan, non euskaldun guztion hizkuntza eskubideak bermatuak izango diren eta aukera izango dugu Euskaraldia bezalako ariketa 365 egunez normaltasun osoz eta inolako oztoporik gabe burutu ahal izateko.